Ongi etorri lehen esperimentazio fasera. Lehen esperimentazio fase honetan, airearen hezetasuna eta temperatura neurtuko ditugu. Baina lehenik eta behin, goazen Arduino martxan jartzera. Lehenik eta behin, Arduino Wi-Fi plaka beharko duzue eta baita temperatura eta hezetasuna neurtzeko sentsorea ere. Sentsore horri DHT-11 esaten zaio. Horrekin batera, A bikoitza motako bi pila erabiltzen dituen pila euskarria beharko duzue. Honi esker, Arduinoa ordenagailura konektatuta ez dagoenean ere erabiltzeko aukera izango duzue. Garrantzitsua da sentsorea plakara ondo konektatuta egotea. Horretarako, begiratu kable urdina sentsorearen GND-tik plakaren GND-ra, hau da, lur hartunera, lotuta dagoela. Berdea berriz VCC-tik doa, hau da, sentsorea elikatzen duen 5 volteko pinaren elikatze puntutik. Ondo funtzionatzen ari dela baieztatzeko, hemen ageri den argia mugitzen agertu behar da. Behin muntaia prest eta martxan dagoenean, datuak jasotzen hasiko zarete. Arduinoak sentsoreak bidalitako datuak jasoko ditu, eta odeiean dagoen cloud plataformara igoko ditu. Plataforman bertan ageri diren datuekin, grafiko bat edota bestelako edozein datu tratamendu egiteko aukera izango duzue. Gainera, Arduinoa eta sentsorea cloud plataformara konektatuta daudenez, muntaia lekuz aldatu dezakezue, eta horrela beste puntu bateko temperatura eta hezetasun datuak ere jasotzeko aukera izango duzue. Beti ere, Arduinoa programatzeko erabilitako Wi-Fian mantentzen baduzue. Eta orain, zuen txanda da.